Arratsaldeon, Aitor. Kaixo, arratsaldeon. Arratsaldeon. Aitor, zu surflaria zara? Bai. Eta surflariek baduzue ingurumenarekiko olako kontzientzia bat, sentsibilitate bat. Bai, suposatzen dut baiet, azkenean denbora asko pasatzen duzu, ingurumenean, hondartzan, eta, bueno, pizkat egunero ikusten duzu zenolako gatazka edo arazoa daukagun, zikinkeriarekin, kutsadurarekin, eta bar, ez? Asko ikusten duzue, itsasoan zabor asko ikusten duzue? Bai, normalian, baina ez guk, edonorrek hondartzara juten denean ikus dezake, ez? Zuk egunero hondartzara juten bazara, azkinean ikusten duzu zenolako, zikinkeria heltzen den gure kostetara eta gure hondartzetara, ez? Hori bakarrik ez du Perun ere izan zinen, voluntario lan batzuetan, eta hor, kontatu diguzu ikusi zenuela urarekin ze arazo egon daitezken. Bai, azkenean bizikletarekin lortzen duguna ez da bakarri, material o prendak edo zapatilla jasangarriak egitea, baina beste onurak ditu, ez, bizikletzea, eta bata da hori ura horrezpena, ez? Ura horrezpena, plastikoaren arazoa hemen oraintxe bertan denok dakigu nola dagoen eta asko hitz egiten da horretaz, baina beste arazo batzuk daude eta bizikletzearekin pizkat horri frente egin dezakegu, ez, eta hori, uraren aurrezpena, uraren falta, urgarbiaren falta, arazo bat da munduko leku askoetan, eta nik Perun egon nintzenean voluntario bezala konturatu nintzen eta pizkat kontzientzatu nintzen arazoan zein handia zen, ez? Eta zertaz konturatu zinen? Konturatu zinen jantziaren industriak asko kutsatzen duela, adibidez? Claro, jantziaren industriak pilo bat kutsatzen du, ez? Azkenean kotoia pilo bat behar du landatzeko edo azteko. Kotoi kilo bat egiteko ez dakit, baina uste dut 11.000 litro urgarbi behar dira, ez? Landarea azteko, beraz, kriston beharra dauka eta munduan oraintxe bertan uraren falta daukagun. Beraz guk, askotan erropetan agian ez, ikusten dugunean 100% kotoiz egina dagoela eta baloratu egiten dugu, eta horratzean pentsa zenbat ur gastatzen den. Hori da, ez, normalian hori baloratzen da eta normala da, baina geuren kasuan saiatzen duguna ez da kotoia ez erabiltzea, ez? Eta kotoia erabiltzen badugu biziklatuta izatea. Eta arrazo horri erantzuteko edo buelta eman nahian, Bas Konpaini enpresa sortu zenuen 2019an, ez da? Hori da. Bueno, horrezegatik eta beste arrazoi batzuengatik, ez? Azkenean, ni beti mintzatu dut bizitza honetan gustoko duzun gauzak egin behar dituzula, eta nik betidanik zapatillak eta gustatzen zintzaizkidan, ez? Eta horrezegatik hasi nintzan oinetakoen diseinua ikasten, lan egiten nuen bitartean, eta, lehen esan duzuen bezala, surf egiten nuen, eta surf egiterakoan hondartzara juten zara egunero, eta ikusten duzu zenolako arazoa dagoen zikinkeriarekin edo hondakinekin, eta hori dena batua, azkenean proiektua horrela atera zen, ez? Baina ez dira edo nolako zapatillak, ze horiek birziklatuak dira? Bai. Hori posible da? Guztiz? Bai, guztiz birziklatuak. Hori izan zen ideia, ez? Azkenean ideia izan zen zapatillak egitea, baina 100% birziklatuak izatea, eta posible bazan, hondartzetara iristen ziren zikinkeria edo zaborrekin egitea. Eta horrezegatik, geure lehenengo zapatillak guztiz, soilik egindak daude plastikoko botilekin eta gurpilekin edo pneumatikoekin, ez? Gero erabili dugu baita kotoi biziklatua, baina lehenengoak hala egin genuen horrezegatik. Eta birziklatutako materialak erabilita ur gutxiago behar da? Noski, ez dugu kotoia landatu behar, beraz hori da gehien ura behar duen gauza gehiena da kotoia, ez? Beraz horrezegatik hori bitetzen badugu, lortzen dugu ura ez erabiltzea. Eta nondik lortzen dituzue, esan duzu, plastikozko botilak eta pneumatikoak? Nondik lortzen dituzue? Bakoitza leku batetik, batengatik, baina adibidez guk pneumatikoak Zaragozan dagoen lantegi batetatik hartzen ditugu, beti pneumatiko berak erabiltzen ditugu, baina gero banaketa eta eraldaketa hemen egiten da Euskal Herrian, baina gero plastikoa adibidez beste aldetik hartzen dugu, ez? Bildaketa sistema dagoen sistematik hartzen dugu, eta gero eraldaketa, geuk egia esan da erosten duguna da grantza. Grantza da
plastikoko botilen prozesuan ateratzen diren bola txiki batzuk, eta gero bertatik aria ateratzen dugu. Eta gero, aria ateraz gero, ehuna egiten dugu. Eta ideia bat egin dezagun denok, plastikozko zenbat botila behar dira adibidez zapatila bat egiteko? Zapatila bat egiteko gutxi gora bera 7 plastikoko botilak erabiltzen ari gera. Eta zenbat urra aurreztu daiteke? Gure zapatiletan bintzat 1.600 litro hortik. Gutxi gora bera, aurrezten dira. Bai. Ekarri dituzu batzuk, erakutsiko dizkiguzu? Bai. Horiek zuk diseinatutakoa dira gainera? Bai, ni diseinatutak daude, denak olatuen formetan inspiratutak daude, horrezegatik baita beren izenak, hori, olatuen izena daramate. Hori da, olatuen izena dituzte, ezta? Bai, hori da, denak olatuen, Euskal Herrikoak eta baita badako egun modelo bat Mavericks deritzona, zeren eta, bertan egon nintzen duela urte batzuk, eta, egon naizen lekuetako izena jartzen dizkiot. Eta zapatilaren zola, belbeltza, kasu horretan, neumatikoa da? Neumatikoa, baitu. Hemen ikusten dezakegu Michelin dela, hemen agertzen da, ez da beti ateratzen, baina, bai. Zer dira, autoetan bezala, negukoak eta udakoak zapatilak? Normalian modelo berdina erabiltzen dugu beti, eta bai, neumatikoa dira. Eta plastiko birziklatua nun dago, hor? Kasu honetan, modelo honetan, plastikoa zona honetan dago, bestea kotoi birziklatua da, baina adibidez modelo hau beltxarana, mondaka modeloa deritzona, guztiz plastikozko botila birziklatuekin eginda dago. Gainera zuek, hainbat enpresarekin egiten duzuelan, prozesu hau den aurrera emateko, eta horiek guztiak eguzki energia erabiltzen dute. Bai, hori, azkenean marka jasangarria izateko uste dut ez dela bakarrik material birziklatuak erabili behar. Azkenean filosofia bat dago horren atzean eta prozesua ahal dugun jasangarria egin behar dugu eta hori, prozesua proiektua garatzen duzunetik argi behar izan duzu pausu guztiak nola egin behar dituzun jasangarria izateko eta hori da gauza garrantzitsu bat guretzat baita ere. Eta, Aitor, badaukagu kontzientzia nahiko birziklapenaren inguruan nork erosten ditu adibidez produktu hauek? Bueno, gero eta kontzientzia gehiago daukagu, baina geuk batez be Espainialdean saltzen ditu produktuak eta baita Europan, baina nabaritzen dugu kontzientzia nahiko handiagoa dela Europan zehar estatuan, Euskal Herrian baino. Hemen pizkanaka kontzientziatzen ari gara, baina oraindik kostatzen da. Eta zein da zuen erosleen perfila? Ingurumenarekin konprometitu dauden pertsonak, baita surflariak, bero beste batzu erosten dute bakarri gustokoa ditulako zapatilak, baina normalean hori, pertsona kontzientziatua daudenak ingurumenarekiko eta daukagun arazoarekin. Eta non topatu ditzakegu produktu hauek, non erosi daitezke? Batez be geuk webgunean sartzen dugu, Basque Company webgunean, eta gero baita ere denda batzuetan sartzen ditugu.